Arraiak preso Txoriak ego bakar Herrikoa Kartzela turrutegi Kilometro bakoitza Herrikoa Izabari genezi Iraganetik Herriak azken nahi du bizi Udaberriko urruti dantzu guztion ilusio eta elkarlanaren ideia hori filosofia hori jaso nahi genuke. Ozen esanaz nazioa gara, eta eraiki dezagun. Nazioa gara, ukatua, zatitua eta zapaldua. Nortasun sendoa dugula erakutsi dugu Euskal Herritarrok. Nazio burujabea izan ginen. Gaur ordea ez gara libre. Mendeak daramatzagu konkista eta globalizazio molde ezberdinei aurre egiten eta nazio izaten. Herri izaten ororen gainetik. Gure izaera eta nortasunari eutsi ez ezik, euskal gizon eta emakumeok pertsona eta herri libre gisa bizi nahi dugu munduan. Historian zehar, 11 izan dira guk beste zerbait izan gintezen saiatu direnak. Era eta molde ezberdinez, eta gure iritzia aintzat hartu gabe modernizatu, zibilizatu edo globalizatu nahi izan dituzten. Nahiz eta gure iritziak eta erabakiak errespetatuak ez izan, 11 aldiz altxatu gara. Gure nortasunaren eta nahikundearen arabera, euskal nazioa eraikitzeko munduko beste herriekin eta herritarrekin. Hori egiterik izan dugu, une bakoitzean, herri bezala jokatzen eta gureari eusten jakin dugulako. Eta jakituria hori, belaunaldiz belaunaldi, transmititu dugulako. Historian ez ezik, orain ere, erasoak, arriskuak eta erronkak 11 dira. Nagusiki ez gaituztelako onartzen beste nazioen gizan. Euskal Herria nazio ukatua da, nazio zatitua da, nazio zapaldua da. Ez digute izatea aitortzen eta ondorioz nazio gisa dagozkigun eskubideak ukatzen dizkigute. Ukatutako eskubide horien artean, erabakitzeko ahalmena ukatua izatea da gakoa. Ez da kasualitatez eztabaida politikoaren muina bilakatu. Baina herri gogoa nazio askerantz bidea egiten jarraitzeko. Egoera gogor horrek ordea ez du gure nortasuna desagerrarazi. Gure nazioaren lurraldea berraikitzea eta gure eskubide eta ahalmenen jabe izatea funtsezkoa da. Izaten jarraitu nahi badugu. Baina egoera honek erakutsi dugu herri gogoa eta gure euskal kontzientzia kolektiboak indar eta erregai aparta direla egin behar dugun bidea egiteko. Herri gogo horretan daude azterketa politiko guztietan aipatzen diren baldintza objektiboak. Zailtasunen aurrean itxaropena edatzea. Hori gu guztiongan dago. Euskal Herria bizirik bada eta etorkizuna libre bizitzeko aukera badu, herritar guztion lanari esker baita. Norbere zeregina eta erantzukizuna du, baina ez da egia maiz esaten diguten bezala, gutxi batzuen artean konpondu behar direla herri honen arazo potoloenak. Erantzukizunak dituztenek, ardura horiek bete beharko dituzte, baina herriaren borondatea betetzea izango da euren betekizun behinena. Euskal Herriak burujabetza behar du, aldaketa politikoa norabide horretan behar du, eta herritarron esku dago gure lanaren bidez norabide horretan urratsak egin daitezen bultza egitea. Eta nazio gisa aritu, zazpiak batzeko, erabakitzeko ahalmena gure esku hartzeko. Euskal Herria nazioarteko mapan nazio burujabe gisa marraztu behar dugu. Munduko nazio txiki eta handiek, estatu boteretsu eta aurrek, dene dituzte arazo eta erronkak. Eta denek euren izaeratik eta nortasunetik, nazio interesetik egiten diete aurre.
izan arazo ekonomikoa, izan erronka kulturala, izan krisi soziala, izan helburu politikoa, norberen nortasun eta interesetik egiten dio horre. Eta Euskal Herriak zergatik ez. Gure lurraldeak bizituen zatiketa gaindituz eta osatuz eta zazpiak batuz, libre bizitzeko urratsak orain eginez, nazio gisa bizitzeko eta garatzeko ahalmena gure esku egonen da. Eta zeregin horretan aritzeko, ikusi dugun bezala, asko gara. Lan txikian milaka gara egunerokoan. Eta gure txikitasunean egiten dugun horrek duen balioaz ohartu behar gara denon artean obra handia eraikitzeko. Lan handian milaka horien lankidetza behar dugu. Abertzaleok, herritarrok, herri sektoreek, gure herriaren alde eta herritarron eskubideen alde lan egiten dugun emakume eta gizonek ezin dugu zain geratu. Arazoak konpon daitezen dugun gogoa eta itxaropena, arazoen aurreko ekintza pertsonal bilakatu behar ditugu. Izan ere, Euskal Herrian indarra, ilusioa eta lan ahalmena egon badaude. Ez da bide erraza, baina bide politxa da. Gure motxila ez da zertan zamatsua izan behar. Bertan gogoa eta lankidetza sartu behar ditugu bakarrik. Eta norabidea guztion artean interpretatzeko esku zabaltasun eta irekitasuna. Euskal Herriko lurralde guztietako eta sektore abertzale eta herritar ezberdinak egin behar dugu bidea elkarrekin. Nazio gisa pentsatuz eta zatiketaren ordez batasuna sustatuz.